Gaurko osasuntsu eta pozikeko programa honetan karbohidrato eta energiari buruz arituko gara. Eta horretarako, medikua den Irati Ruiz dugu gurekin platoan. Kaixo, Irati? Kaixo, itxaso. Bueno, karbohidratoak. Batzutan meldur diogu, ez? Nik entzun ditut dieta horiek ez karbohidratoak kendu ez dira beharrezkoak. Baina ez da horrela, ez? Karbohidratoak berez behar ditugu, baina, claro, igual ez errefinatu horiek, baizik eta integralak direnak, ez? Bai, azkenean iturri garrantzitsua dira mineraletan, vitaminetan eta zuntzean batez ere, ez? Eta gure digestioan laguntzen gaituzte zuntz horrekin. Azkenean, karbohidratuek egiten dutena, naturalak behintzat, egiten dutena bada gure digestioa pixka bat moteldu eta glukosa maila orekatuagoa lortzen dugu gure gorputzan, ez? Eta horrek ere laguntzen du prediabetesa murrizten. Eta ez hori bakarrik, insulinarikiko erresistentzia ere gutxitzen. Ez garatzen edo, vale. Laguntzen digu ere. Eta baina hau ari gara karbohidrato integrali buruz, ez? Hori da. Ze karbohidrato errefinatuak ez dituzte horrelakoak egiten, ez? Ez, karbohidrato naturalek badauzkate batez ere propietate hauek, ez? Digestioa hobetzea, zuntzarekin batera, digestioa hori moteltzea, glukosa maila hobea lortzeko, prozesatuek ez dute hori lortzen eta gainera prozesatuek behin baino gehiagotan esan dugun bezala antura eta inflamazioa egiten dute gure gorputzen eta horrek dakarrenarekin batera. Eta gainera energia kontuan hartuta, baita refinatu edo prozesatua horiek energia goratzen zute pila bat, baina zuzenean berantza egiten du, ez? Egiten zu kriston pikoa eta honekin bada lortzen zu oreka hobe, ez? Lortzen da gutxinaka eta glukosa maila hori da, mantentzen da. Eta jarduera fisikoaren arabera, hau da, adibidez ni ezakit korrika egitera joan behar baldin naiz edo gimnasiora dena delakora, noiz jan behar ditut karbohidratoak, ze ni oroitzen naiz nire lehengusu egiten zuela futbola eta partidu bat baina lehenago jaten zuen gauean, hau da, gauean jaten zituen karbohidratoak eta gero hurrengo egunan zeukan partidua. Zer da gomendatzen dena, ariketa fisiko intentsoa egin behar denean, ordu bat edo 3 ordu lehenago karbohidrato konplexuak hartzea gomendatzen da. Ariketa bitartean, karbohidrato simpleak eta gero ja behin bukatutakoan giharrak errekuperatzeko eta neke hori nekea gutxiago izan dadin, hori karbohidratoak ere kontsumitzea gomendatzen da 30-40 minutu ondoren, ez? Ariketa fisiko intentsoaren ondoren. Osea, aurreko gauean hartzearena ez dakit oso ongi zegoen. Ordu asko dira ariketa fisiko egin baino lehen. Azkenean badaukazu agian piko hori, ez pikoa integralak baldin badira, baina bai piko hori lortzen egiten duzu gauean zehar. Eta gauean zuk azkenean ez duzu hainbeste energia kontsumitzen, ez? Ariketa fisikoa goizean egiten baldin baduzu. Baina bai hori, ordu eta 3 ordu lehenago komendatzen da karbohidrato konplexuak jatea. Adibidez, zeintzuk dira... Hori adibide honenak adibidez, bai. Arroz integrala, integralak diren elikagai gehienak, ez? Zuntza daukatenak, horiek dira gehien gomendatzen direnak. Arroza, pasta integrala, gero ere badaude hazi asko, ogia ere... segun ze ogi den ere gomendagarria da. Bai, ogi integralak ere daude, ez? Horregatik, ez? Horiek badira karbohidratu iturri oso garrantzitsuak. Eta zen nolako oreka bilatu behar dugu, hau da zenbat kantitate jan behar dugu, zenbat karbohidrato, zenbat proteina, zenbat, ez? Adibidez, plater bat marrazten baldin badugu, plater erdia barazkiak izan behar dira, ez? Laurden bat gutxi gora bera proteinetan aberatsak direnak, adibidez oilaskoa, arraina eta horrelakoak, eta gero beste laurden bat karbohidratoa. Gutxi gora bera, ez? Horrela gure buruan argi edo iruti bat izateko. Hori da, erdia barazkiak, laurden bat proteinak eta beste laurden bat karbohidratoak, gutxi gora bera. Eta erdi hori barazkiak edo barazkiak eta frutak izan daitezke? Edo barazkiak izatea? Depende ze barazki diren eta ze fruta diren, ez? Ze frutek azkenean badaukate zuntza asko, baino... Azukre asko ere? Azukre asko ere, hori da. Badauzkate ere batzuk badauzkate karbohidrato asko, ez? Batez ere, hosto berdeko barazkiak, B vitamina eta zinkean aberatsak diren barazkiak, eta horrelakoak batez ere, brokolia ere oso ona da, oso proteine osasungarriak eta dauzka brokoliak, C vitaminan potentea ere bada. Eta
Eta adibidez, horrelako karbohidratuak ez zaizuzen aldi horrelako dietetan, zer nolako arriskoak ekarri alditazke horrelako dieta bat egitea? Esan dugun bezala, karbohidratu asko edukitzeak zuk badaukazuna bada kriston glukosa pikoa eta horrekin intsulinari erresistentzia gara dezakezu, ez? Eta hori badago oso erlazionatua diabetesarekin adibidez, ez? Eta bihotzeko gaixotasun askorekin ere, baina batez ere diabetesarekin oso erlazio zuzena dauka. Beraz, kontuz ere horrelako dietekin, ez? Hori da. Mila esker Irati. Hau izan da dena, bai. Eta ongi izango gara kontaktutan eta zabantzaren bat badut deituko zaitu. Primeran. Mila esker. Ongi izan. Zailtasunei aurre egiteko gaitasuna hobetzea. Erresilientzia emozionala pertsonen gaitasuna da, zaurgarritasun eta zailtasun emozionala gainditzeko. Hau da, estresaren, galeren estigmatizazioaren eta zailtasun pertsonalen aurrean erreakzionatzeko eta horietatik ikaskuntzak ateratzeko ahalmena. Erresilientzia indartsu duen pertsonak hobeki kudeatzen du antsietatea, depresioa eta estresak. Egonkortasun emozionala eta autoestimo indartzea. Erresilientzia emozionala autoestimu eta autokonfiantza handitzen laguntzen du. Pertsonak bere burua gehiago onartzen eta defensa mekanismo osasuntsuak erabiltzen dituelarik. Horrek bere aldetik emozioak hobeki kudeatzeko gaitasuna eta emozioen autoerregulazioa sustatzen du, bizitza zail edo estresanteen are. Estresaren kudeaketa eta osasun mentalaren hobekuntza. Erresilientzia emozionala funtsezkoa da estresaren eta antsietatearen sintomak murrizteko. Emozioen kudeaketa indartsuarekin, pertsonak estresanteak diren egoeretan egonkortasuna eta egonkorra izaten jarraitzen du. Horrela, depresioaren eta antsietatearen arriskoa nabarmen murrizten dira. Harreman sozialak eta gizarte egoera hobetzea. Erresilientzia emozionalak pertsonen harreman sozialak eta gizarte interakzioak hobetzen laguntzen du. Egoera gogorretan ere erresilientzia duten pertsonek elkarlana eta laguntza ematea lortzen dute eta horrek taldeko indarra eta pertsona individualaren egonkortasuna hobetzen ditu. Emozio osasuntsuak eta harreman sendoak sortzea errazten du. Erresilientzia emozionala eraikitzea beraz, egonkortasun emozionala, estresa kudeatzeko gaitasuna eta gizarte eta emoziozko harreman osasuntsuak sustatzen ditu. Bizitza osasuntsu eta orekatua lortzeko oinarriak ezarriz. Oraikoan, elikaduraren garrantzia bizitzako etapa desberdinetan zentratuko gara. Izan ere, gure gorputzak ez ditu beti elikagai berak modu berean behar. Haurtzaroan, nerabezaroan, helduaroan eta adinean aurrera eginala beharrak aldatuz gaten gara. Haurtzaroan, adibidez, hazkunde bizkorragoa dago eta elikadura funtsezkoa da garapen fisiko eta kognitiborako. Orduan alde batetik, proteinak beharrezkoak dira, muskulu eta unen garapenerako, burdina eta zinka garunaren hazkunderako eta kaltzioa eta D bitamina hezurrak sendotzeko. Horiek asetzeko, esnekiak, arrautzak, lekaleak, barazkiak eta azukre gutxiko zerealak aukeratu behar ditugu. Eta alde neurrian, janari ultraprozesatuak saihestu behar ditugu. Nerabezaroan, aldaketa hormonalen ondorioz, gosea handitu egiten da eta elikadura ohiturak askotan irregular bihurtzen dira. Askotan janari azkarra, gazi edo azukretsua nagusitzen da. Orduan, komenigarria da, otordu erregularrak itea, ura edatea eta fruta eta barazkiak egunerokoan sartzea. Garapena oraindik ez dago amaituta, beraz kaltzioa, proteina eta mantenugaiak funtsezkoak dira oraindik. Helduaroan, metabolismoa moteldu egiten da eta jarduera fisikoa normalean gutxitu egiten da. Orduen, hau kontutan izan da, elikadura orekatuari eutsi behar zaio. Gantz saturatuak eta azukre gehiegi saihestu eta karbohidrato konplexuak, proteinak eta zuntzak nagusitu.
Nerabezaroko ohitura txarrak heldurarora eramatea saihestea ere garrantzitsua da. Eta adinekoengan bertze erronka batzuk agertzen dira. Gosea murriztu daiteke, digestioa moteldu egiten da, eta mantenugai batzuen adibidez B12 bitamina, D bitamina eta zuntzak hauen beharrak handitu egiten dira. Orduan gomendatutako elikagaiak dira barazki egosiak, arrain urdinak, esneki desnatatuak eta frutu lehorrak. Gainera, ura edatea eta otorduak gozo eta erakargarri egitea garrantzitsua da, elikadura egokia mantentzeko. Ariketa honekin, hankak eta besoak landuko ditugu. Sentadillarekin batera, besoak aurrera eramango ditugu. Horrela, hankak, besoak eta baita abdominala ere landuko dugu. Orain lepoaren indar eta mugimendu ariketa landuko dugu. Lepoan dauden muskuluak ez dira soilik lepoa mugitzeko, baizik eta gure zerbikala ere zaintzeko. Orduan, lepoa indartua eta luzatua izatea onuragarria da. Hurrengo ariketa lepo mugimenduak eta indar mugimenduak datorki. Buruz gora, mentoia barrura jarrita eta mugimendu suabeak egingo ditugu. Mentoia barruan jarrita. Ere bai, mentoia mugituta. Hola, 5 edo 6 aldiz. Ez esaten, ere bai, 5 edo 6 aldiz. Eta belarria sorbaldara eramaten, ere bai, 5 eta 6 aldiz. Gero deskantsoa hartu, zeren muskulu hauek nekatu egingo dira eta. Ariketa hau soilik ez da lepoan dauden muskuluak lantzeko eta mugiarazteko, baizik eta ere bai sorbalda osoan dauden muskuluak lantzeko. Jakin dezagun lepoan dauden muskuluak badirela ere sorbaldan daudenak. Orduan, kuadrupedian jarriko gara, gogorazi egingo dizuet kuadrupedian jartzeko ukondoak belaunekin elkartu eta hemendik altxatu. Hola, kargak ekilibratuak egongo dira. Goma hau erabiliko dugu eta buruaren atzean jarriko dugu, pixka bat belarritik gora. Gomaren tentsioa bakoitzak erabaki behar du. Orduan, nik esaten dudana da tentsio gutxirekin hastea. Sartuko dugu pixkat mentoia barrura eta lumbaren retroversio pixka bat egingo dugu. Eta orain, tentsioa jarri, bizkarra zuzendu eta mantendu. 5 segundu, 4, 3, 2, 1, erlaxatu. Errepikatuko dugu, 5, 4, 3, 2, 1, eta erlaxatu. Hola, 3, 4 aldiz egin ditzakegu. Geroz eta indar gehiago izanen badugu, geroz eta errepetizio edo mugimendu eta segundu gehiago egon gaitezke. Gomarekin egin dugun ariketa, ere bai, gure sorbaldaren zuzenketa hobetuko dugu. Zeren, muskulu hauek, hemendik atzean daudenak, gure gorputza tente mantentzeko gai dira.
yoga da meditazioarekin, muskulen luzapenekin, eta arnasketarekin, eta erlasatzeko sistemekin daukagun referentzia handiena, edo edatuena. Zergatik da oso baliabide polita, lotzen dituelako bai burua, gorputza eta arnasketa. Horrek zer ekartzen du, oreka betea izatea, ez? Alde batetik burua kognitiboki lasaiago dago eta horrek eragiten du kontzientzia handiago edukitzea, memoria, kontzentratzeko gaitasuna eta bar hobeto egotea. Gure gorputza fisikoki hobeto dago, malguagoa da, indartsuago gaude ere bai, eta arnasketa asko lantzen denez, gure sistema autonomoa orekatzen da, ez? Gure sistema parasimpatikoa aktibatuz eta lasaituz. Ze onurak ekartzen ditu gainera? Gure burua hobeto hausnartu, pentsatzeko momentu lasaiak ditugu, erantzunik eman gabe momentu horretan, bakarrik arazo horretan edo egoera horretan pentsatu beharra dagoelako. Gure umorea hobetzen da, zergatik hobeto sentitzen garelako, hor kirolan bezala ez, eta beste egoeretan bezala sortzen dira endorfinak eta horrelako beste hormona batzuk, eta horrek eragiten duena da, gu askoz ere alaiago egotea, zoriontsuago, eta konektatzen gaitu ere bai beste elementuekin, zergatik, isiltasunean egiten delako eta bar, eta ingurunearekin konexio gehiago sortzen da gure harreta zentratuagoa dagoelako. Zer daukagun lurrean, ze giro daukagun, zaratak, soinuak eta bar, ez? Eta horrek nolabait ere, gorputzari kontrol sentsazio bat ematen dio eta horrek lasaitasuna sortzen du. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.